Yaona
Yeah.
Amets, polite! Gaur ikustea? Zer mozu da? Ongi? Jo, ez zaitut ikusi lehin. Nietorri nahi zain gaur, justo porretatik. Oain gaur inbehar duan txapuzakin. Bai. Gontzau porretau ez? Gontzatu porretan? Bai. Eta gaur nolatan, zimaz edo? Gaur zimaz edo? Ongi, ongi. Eta noa gontzatu porretara? Herria zein zen? Etzeki. Ke ba? Ez. Gaina zuek ez zaien kontra. Iragarrene? Iragarrene zaien kontra. Eza gaina, zuek. No? A ver, zuek, bai. Zuek eta eza Larrañaga eta Aldabia Azpiri. Ke? Deus ez? Deus ez? Baina, bai. Zara, gure kontra. Churro.